Deustuko ikaslea zarete, eta gainera bikotea, eta oso katolikoak. Eta sexualidadea modu berezian bizi duzuena. 6 urte dara matzazue elkarrekin, baina eskuak heldi. Piskate, ja, aguantatzea ere zaila da, eta gaur igor etorri da Deustuko Unibertsitatean aurkitu duen liburu batekin. Matrimonio y sexualidad. Rouko Barelarena. Gure libido eskaz kopeta bestuak fedea mantentzeko aingara prestuak. Horko kontuak ditut ezin sinestuak, ni berriz ukitzeko garbitu eskuak. Zurroko barelagaz etzarela fido, nik berriz uste nuen aurkeztuta bingo. Igual praktikan ezer ez dugu jakingo, irakurtzeak ez du kalterik egingo. Zure ilusioan hain izuke kendu, alferrik horren beste hitz eta lauseengu. Rouko maitan ezak eta ia omen du, baina liburu hortan sexua jartzen du. Animatzea kura nuen nik horrela, izateko pareja zintzoa fidela. Baina uste dut sexua zerua lez dela, sinistu egin behar da jainkoan bezela. Baina fedeak ez du inoiz eiten kalte, horregatik gabiltza ondo hain aparte. Badakizu ez dago ezer heldu arte, ezkontzeko eskatu behar zenidake. Naiz eta neure ustez ni nentorren zuzen, kontua argitzera apur bat gatozen. Matrimonio y sexo jartzen du hor zuzen, ezkontza eskatzeko nire modua zen. Ikusten zaitut hola erdi euforiko, bazenuen garaia aspaldi mutiko. Artzazu eraztuna heldu idazu tinko, baina tradizionalki egin belauniko. Ala ere duda dut ta mila zentzumen, nik nire aita ta ama eskondu nituen. Eriotzak panatu arte zin egin zuen, baina gero sexuak banatu zituen. Maitasuna ezkontza dugu eternala, naiz ta batzuk deabru diren bere ala. Ezkontza egin dezagun goitik mundiala, eta Rouko Barelak ezkondu gaitzala.
Neuk ere ez dut penarik roukoren aukeraz, baina sexu konturik daukagun apenaz. Barkaidazu burua joaten zait egaz, zer zenioen lehenago belaunik atzeaz. Imaginatu dezagun hemen tomatea barin paia undi badagoela, eta badago elkarrizketa bat, inork grabatu ez omen duena, baina nik ze elkarrizketa izan zen jakin nahiko lukena. Eta hementxe dauzkagu elkarrizketa horren bi protagonistak, Antonio Tejero eta Antonio Tejero Junior. Paella undi bat eta aita semeak, parez pare. 23F-en ipini gera, atze kaldera begira, gure arteko paella honek badauka bere dizdira. Zuni omen zen saiatu zara, ta eskertzen dizut tira. Ai, Espainiako seme guztiak orain jatorrak balira. Ai, Espainiako seme guztiak orain jatorrak balira. Jatorra dira seme pilo bat, denei agurre eta musu, gure paella gorri horia, ze joia eta ze luxu. Baina morrongo piperrai aizu, zati bajan ta denak zu. Gure bandera espainolari gorriak endu diozu. Gure bandera espainolari gorriak endu diozu. Nik odola dut gorria eta daukat saminez beteta. Espainiak sortzen didan tristura inola ezin gordeta. Ia gutxinez aznar datorren berriro ere puñeta. Orain daukagun gallego hori blanden geutsa da eta. Orain daukagun gallego hori blanden geutsa da eta. Egia da bai Mariano hori, aulata zipotea, penagarria aberriantzat hori goian egotea. Baina aznar bai Jose Maria, hori ezen horren torpea. Denborarekin lortuko du horrek nere aitaren bigotea. Denborarekin lortuko du horrek nere aitaren bigotea. Ara Espainia gaur egunean azaltzen duen trantzea. Posible dugu Kataluniaren noiz baitean banatzea. Ai, Antonito, komeni zaizu kongresua erasotzea. Aita batentzat pena da aurrak kolperikan ezkotzea. Aita batentzat pena da aurrak kolperikan ezkotzea. Egia da bai denbora asko, ez da alperrik igaro.
baina denbora joan da eta Espainia dabil arraro. Zuek zeindarrez jo zenuten han, denak kolpe de estado. Baina oraingo gazte jendea alper estadoan dago. Baina oraingo gazte jendea alper estadoan dago. Eta Espainia erori zaigu egoera txarrenean. Askatasunak jarri dituzte zerrendaren aurrenean. Gaur paella bat jarri digute biok posteko planean. Langostinoak jaten nituen kartzelan nengoenean. Langostinoak jaten nituen kartzelan nengoenean. Jarri ezazu zu begirada langostinoen buruta. Langostinoek markatzen dute gure historiaren ruta. Golpe beharrik ez dago orain, ez golpeta ez burruka. Ja erregeak kolpe guztiak bakarrik hartzen dituta. Ja erregeak kolpe guztiak bakarrik hartzen dituta.